Tantak, Uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura, Uraren Euskal Agentzia, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Gizakia ez da planetako espezierik indartsuena. Ez da azkarrena ere, eta argiena ere ez agian. Aitzitik, lankidetzan aritzeko eta guztion onerako lan egiteko dugun gaitasuna da, gainerakoen aurrean dugun abantaila bakarra. Elkarri laguntzeko, elkar ezagutzen dugu. Adiskidetasuna, errukia, maitasuna eta elkartasuna bezalako sentimenduek indartsuago, azkarrago eta adimentsuago bihurtzen gaituzte. Horixe da bizirik iraun izanaren arrazoia, baita bizirik jarraitu nahi izatearena ere. Baina geure espezietik haratago jarduteko garaia iritsi zaigu. Euskadin, milaka animalia eta landare espezie bizi dira gure mendi, haran, ibai, iturburu, kostalde eta hirietan. Horregatik, uretako pertsonaiei buruzko podcastak sortu ditugu Tantak podcastean. Gu guztiongan, gizakiak oraingoz planetako espezie nagusi bihurtzen gaituen sentimendu horietako bat pizteko. Alegia, empatia ari gara. Beste pertsona batzuen sentimenduak eta esperientziak ez ezik, beste izaki bizidun batzuenak ere ulertzeko eta partekatzeko trebetasunaz. Uretako pertsonaia zoragarri horiek aurkeztuta, haien bizimodua, portaera, harremanak eta habitatak ezagutarazi nahi dizkizuegu. Izan ere, ezagutza horren bidez gai izango gara euren larruan jartzeko, sentitzen dutena sentitzeko, mundua bere ikuspuntutik ikusteko. Eta Uraren Euskal Agentzian, ziur gaude horiek ezagutzeak haien errealitatearekin identifikatzen lagunduko digula. Nola eta zergatik elikatzen diren, nola erlazionatzen edo ugaltzen diren jakiten eta ulertzen. Horrek guztiak haien jokabideko zein bizi inguruneak errespetatzen eta haiek modu sakonagoan maitatzen erakutsiko digu, eta bizirik irauteko borrokan ere laguntzea espero dugu. Animatuko alzara haiek guztiak ezagutzera? Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak uretako pertsonaiak aurkezten dizkizu. Ezagutu nola bizi diren, nola jokatzen duten, nola erlazionatzen diren, zer habitat dituzten. Uretako pertsonaiak ezagutzea, errespetatzea da. Gazteleraz, desmanitzaren parekide dira, desordena, bidegabekeria, zoritzarra labur esan da. Euskadiko uretako pertsonaien gure lehen emanaldiko protagonista den pertsonaia zoragarriaren oso bestelakoa. Mutur luze piriniarra edo gaztelerazko Desman del Pirineo, Galemis Pirenaicus. Ur iraunkor, garbi eta oxigenatuetako ibai eta erreka menditsuetako herriberetan bizi da eta gauez ehizatzen du. Duela milioika urtetik gure ibaietan bizi diren eta horiek zaintzen dituzten animalia bitxi ugarietako bat da. Naturaren erlikia bat eta espezie babestua izan arren desagertzeko arriskuan dago. Ur sator txiki horrek ez du ikusten, ez du begirik, eta argiak baino ez ditu antzematen. Formak ez ditu inola ere bereizten, eta ikusia izateko erreztasun gutxi ematen ditu. Ia uretan bakarrik mugitzen da, eta atxeden hartzeko soilik jotzen du lehorrera. Oso gutxitan jo ere, gaizki ibiltzen baita. Muturluze piriniarrak oso metabolismo bizkorra duenez, bere pisuaren erdia beste jan behar du egunero. Horregatik, ibilguan urte osoan ur intsektu ugari, euren janari gogokoena, dituzten ibaietan baino ez da bizi. Oso animalia sentikorra da. Ibaiertzetako edo ibaietako emarietako edozein erasanekiko. Asko eragiten diote hurbilketek, urtegi usteek, kutsadurak, faktore horiek murriztu edota ezabatu egiten dituzte elikagai nahikoa aurkitzeko aukerak. Euren habitatak, ur freskoa, ur azkarrak eta arrokak dituzten ibaiak mehatxu bihurtzeraino eraldatu izana da animalia horien zorigaitza. Horregatik, uraren kalitatearen adierazle handia da mutur luze piriniarra. Gutxi aldatutako ibaiak behar ditu, egoera naturalari eusten diotenak. Ibaiertzen kalitatearen adierazle ona ere bada, era berean. Izan ere, arroken arteko zuloetan edo uraren ondoko sustraien azpian hartzen du atxeden eta bertan umatzen da.
Itxura denez, barrunbe horietako asko belaunaldiz belaunaldi erabiltzen dira, eta mutur luzeen elkargune dira ibaian. Iraganean Leitzaran ibaian bizi izan arren, azken urteotan bertan egindako azterketetan ez da espezie horretako alerik harrapatu. Urumea ibaiak ez du mutur luze populazio egonkorrik Gipuzkoan, naiz eta ibaiaren goialdean egon daitekeen. Nafarroako arroan 3 erreka nagusietan ageri da. Gorriztaran, Astomela eta Erasote erreketan. Bidasoa ibaiak izan du muturluzearentzat habitat mesedegarri gehien azken aldian. Azken 30 urteetan, Endara, Ezkurra, Amezia, Ezpelura, Zeberia, Aiantxoro, Amaiur eta Baztan erreketan dokumentatu da, naiz eta muturluzearen habitataren kontserbazio egoera, oro har, txarra izan. Presiorik handiena aprobetxamendu hidroelektrikoa da, handia baita arro horretan zein urumeakoan. Gizakiaren ekintzen, zein berezkoak dituen jokaera ieskorren eta gaueko ituren ondorioz, isilean ari da desagertzen, jendartea konturatu gabe. Onartu egin behar aldugu hori? Uretako pertsonaiez ez ezik, euskal hidronimiaz, kulturaren eta uraren arteko harremanaz, Euskadiko ur bideskez eta topikoez ere hitz egiten dugu, uraren tantak podcastean. Gure webguneko podcast atalean aurkituko gaituzu, uragentzia.euskadi.eus.